egungo arrantza indizeak mantenduz gero, 2048. Urterako itsasoa arraini gabe geratuko da. Hala aurreikusi zuen 2006an Science aldizkarian argitaratutako azterketa batek. Izan ere, arrainak birsortzeko duten gaitasuna baino erritmo azkarragoan harrapatzen dira. Ondorioz, arrain handien 90% desagertu da jada itsasoetatik. Arrantza industrialak teknika oso erasokorrak erabiltzen ditu. Arrantza sareak geroz eta handiagoak dira, eta arrastre arrantzak kalte handiak eragiten ditu itsasoko ekosisteman. Gainera, arrain asko nahi gabe arrantzatzen dira, sareetan harrapatuta geratzen direlako. Munduan 30 milioi tona arrain alboratzen da urtero, gehienetan ez direlako salgarriak. Egun, Europako uren 62% gainarrantzatua dago, eta harrapatzen denaren 40% eta 60% artean baztertu egiten da. Hau da, harrapatzen diren arrain guztietatik erdia baino ez dugu jaten. Are gehiago, beharrezkoak diren baino arrantzaontzi askoz gehiago daude. Baina arrantza industrialak diru laguntzak jasotzen jarraitzen du arrantza tradizionalaren kaltetan. 20.000 amu egunero botatzen dute, ez dituzte bere kupoak errespetatzen, beraz gehiegi harrapatzen dute, eba dira ez dakit zonbat tonelada astero Pasaian, Ondarroan eta Galizian eta degatza deskargatua ilegala. Eta guri hori oso mina ematen du, arrain oso polita ateratzen dugu eta 4 eurotan edo 3 eurotan hola saltzen dugu. Eta hori ez da normala. Tonteriak egin dutenak, barkua pelagikak eta mediterraneoan, horiek aldute dena hartu nahi dutena. Beti berdin, ala. Subantzioak okan dute barkuak erosteko, batzuek arpike eman dituzte barkuak subantzioekin, eta besteak gelditu direnak harrapatzen da duten nahi dut. Arrantza hobeto kudeatu eta legedia aplikatu. Horiek dira egoera hobetzeko giltzarriak, adituen arabera. Iduritzen du arraina gehiota gehiago badira, eh? Antxoa berriz bada, atuna hor ikusten da hor kostaldean eta ez duela ez dakitzen bat urte zela ikusten. Bo, pixkanaka legatza ere asko eta gehiago badago. Baina, bo, ez dena suntzitzen balin badugu berriz, tonteria berriz berdinak egiten balin baditugu, ez da denbora askorentzat. Hori xeo. Kupoak errespetatu eta suntzitu dutenak ez utzi berriz egitea. Nola ikusten dugu hemen egunero pelagikak ez dakitzen bat toneladan txoa eta gainera kalitate txarran ekartzen, hori ez da utzi behar, hori xeo. Artisau arrantzan bihar dutenek barku txikiak dituzte, 12 metro baino gutxiagokoak gehienetan, eta amua, bolintxa eta sare txikiak erabiltzen dituzte arrainak harrapatzeko. Imanol Ugartemendia goizero 7:00 abiatu eta 31 kilometro itsasoratzen da. Arratsaldean portura iristerakoan harrapatutakoa salmentan jartzen du. Arraisaltzaileak etorri eta diru gehien eskaintzen duenak eramaten du pieza. Arrantza jasangarria, bideragarria dela frogatuz. Hori guretzat jateko eta pixka txaltzeko ez asko. Barko txipiekin, gasto gutxi, arrain gutxi eta problema buruan gutxi. Guk ongi bizitzen gira. Eta ez dugu ezer susitzen.